Milurteko bat egingo dugu atzera eta milaka batzu kilometro ekialdera Murasaki Shikibu ezagutzeko. Antzinako Japoniako emakume idazle sonatua da Murasaki Shikibu. Berak idatzi zuen Genji Monogatari. Gaur egun lehenengo novela modernotzat hartzen den obra. Ez dakizu nola desio dudan galdetzea, hegazti saldoa utzi zuen Antzara basatia norantz joan zen. Egia esan, gauza gutxi dakizkigu Murasaki Shikiburi buruz. Ez dakigu bere jatorrizko izena zein zen. Murasaki Genji Monogatari obrako pertsonaia baten izena da eta morea esan nahi du. Shikibu hitzak berriz bere aitak izandako kargu bati egiten dio referentzia. Zeremonia gaien ministroa. Japonian jaio zen 1973 urtearen bueltan goi klaseko familia batean. Garai haiek eian aroaren urterik oparoenak izan ziren Japonian. Gorte imperialaren aroa zen eta konfusionismoak eta txinatar kulturak eragin handia izan zuten. Murasaki Shikibu 1988an ezkondu zen Fujiwara no Nobutaka izeneko gizon batekin eta alaba bat izan zuten, Daini no Sanmi. Izurrite batengatik Murasaki Shikibu alargun geratu zen eta garai hartako gizonik boteretsuenak eskatuta, Fujiwara no Shoshi enperatrizaren konpainia dama bihurtu zen eta horrela gorte errealeko kide. Baina zer da konpainia dama bat? Izenak dioen bezala, enperatrizari konpainia egiten zioten emakumeak ziren konpainiako damak. Hala ere, Murasaki Shikibu kultura irakasle eta tutore lanetan aritu zen. Murasaki Shikiburi ez zitzaion gorteko bizitza gustatzen. Gortean denbora eta bizitza alferrik galtzen zela esaten zuen. Horrelaxe adierazi zuen behintzat Murasaki Shikibu Niki izeneko egunerokoan. Garai hartako Japoniarren eta gorteetako bizitzari buruzko hausnarketa guztiak eguneroko horretan bildu zituen. Eguneroko horri esker dakigu esaterako, isilean irakatsi ziola Fujiwara no Shoshi enperatrizari karaktere txinatarretan idazten. Garai hartan, gizone bakarrik idatzi zezaketen karaktere txinatarretan. Emakumeek silabario japoniarrean idatzi zezaketen. Murasaki Shikibuk ordea biak menderatzen zituen. Horrelaxe kontatzen du bere egunerokoan. Nire neba umea zenean, txinatar klasikoak ikasten, ni haren ondoan egoten nintzen eta berak ulertzen eta buruz ikasten zail aurkitzen zituen pasarte haiek ulertzeko gai bihurtu nintzen. Aitak maiz esaten zuen, zepena gizona jaio ez izana. Hala ere, Murasaki Shikiburen lanik entzutetsuena Genji Monogatari da. Japoniako dinastiaren literaturako maisulantzat hartzen den obra horrek argitu gabeko hainbat kontu ditu. 1000. urtearen bueltan idatzi zela uste da, baina ez dakigu zehazkin noiz. Genji Monogatari da lan hori izendatzeko erabilitako izenik zabalduena, baina bere izenburu zehatza ere ez da ezagutzen. Zentzu modernoan munduan idatzitako lehen novela dela esaten da. Ekarpen ugari egin zituen obra honek. Besteak beste, pertsonaia nagusien ezaugarri psikologikoak deskribatzen dira. Tartean dago, Kaoru izeneko pertsonaia bat, historiako lehenengo antiheroitzat jotzen dena. 1000 orrialde baino gehiago ditu lanak eta ziurrenik forma aldetik ez da irakurtzeko errezena. Eian aroan, nobleziak errezitatuz, poesia bidez edo eta esaera zarrak erabiliz hitz egiten zuen. Horrela dago idatzita Genji Monogatari ere. Horrez gain, garai horretan pertsonaiak ez ziren izenez izendatzen. Pertsonaia maskulinoek haien botere mailaren edo karguaren izena hartzen zuten posizio sozialaren berri izan zezaten eta pertsonaia femeninoak izendatzen dira haien jantzien ezaugarri bat aipatuz edo esanaz, jada esandako esaldi bat edo pertsonaia garrantzitsu batekin zuten harremana. Kana silabario japoniarra erabiliz idatzi zuen obra. Hori zelako emakumeek erabili zezaketen bakarra. Batzuetan zehaztasun handiegirik gabeko aintzinako hitzak erabili behar izan zituen eta ez zioten beti behar bezala erantzuten testuinguruari. Autoretzari buruzko azken kontu bat ere badu Genji Monogatari novelak. Aditu batzuen ustez, lehen 33 kapituluak Murasaki Shikibuk idatzi zituen eta beste 21 kapituluak Daini no Samik bere alabak alegia. Edo zer bihurtu daiteke novela baterako gai, baldin eta munduko bizitza honetan gertatzen bada, eta ez gure ezagutzatik haragoko maitagarrien lurralde batean.
Genji Monogatari lanak Genji izeneko printze baten bizitza, abenturak eta istorio erromantikoak kontatzen ditu eta garaiko poeta eta politikari japoniar batean inspiratuta idatzi zuela pentsatzen da. 3 zatitan banatzen da novela. Lehen atalak 51 kapitulu ditu eta Genjiren bizitza jasotzen du bertan. Lehen 33 kapituluetan jaiotza, maitasun istorioak eta erbestea azaltzen dira. 33. kapitulutik 51. kapitulura erbestetik itzultzea, bere emaztearen heriotza eta bakardadean hiltzea kontatzen dira. Bigarren atalak berriz 3 kapitulu ditu eta Genjiren heriotza eta hiltze prozesua kontatzen ditu. Azken atala, Uji izenez ezaguna 45. kapituluan hasi eta 54. kapitulura arte Niou eta Kaoru ondorengoen bizitza kontatzen du. Genji printzearen jatorria noblea bada ere, oinordekotza eskubideak galtzen ditu gorteetako erabaki politiko baten ondorioz, funtzionario imperialeko karrera egin dezan. Horrela, izena bera ere aldatzen diote eta herritar xehe bilakatzen da. Kontakizunean zehar bere maitasun istorio ugari agertzen dira. Maitasun istorio horietan tragediak, bortxaketak, bahiketak, galerak edo giza harremanen konplexutasunak islatzen dira. Aroko gizarte aristokratikoaren erretratu sakona egiten da bertan. Genjik zahartu ala galerei, damuei eta bilaketa espiritualari aurre egin beharko die heriotzera arte. Novelaren azken kapituluetan Genjiren ondorengoen bizitza jarraituz, belaunaldi baten erabakiek eta aukerek ondorengo belaunaldiei nola eragiten dien ikustarazten du Murasaki Shikibuk. Bai, Gerezi ondoek argi eta garbi adierazten dute egia hori. Loreen eta udazkeneko ostoen loriak ez du luze irauten mundu ieskor honetan. Murasaki Shikibu ekarri dizuegu 1000 urteko bat atzera egin eta hemendik kilometro mordoska batzuetara bidaia eginez. Zuek haraino joaten ibili beharrik izan ez dezazuen horrelako majoak eta atseginak gara ikusgelakoak. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat, mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.